Pasaiako portuko eraikinak, Labordeneko jangelak Andoainen, gaur egun Martin Ugalde Parke Kulturalean etxe zuria deitzen dutena. Edo, Orioko zeramika fabrika dira adibide esanguratsuenak, ez bakarrak. Luis Tolosa oso garrantzitsua izan zen Gipuzkoako arkitekturan gerra ondoren. Ez zen arkitektoa, eminentea zen, eta beste batzuek firmatu zituzten bere lanak. Batez ere, lantegiak diseinatu zituen. Donostiako arkitektura eskolan urtetan aritu da ikertzen talde bat. Miatu dituzte proiektuak eta alderaketak egin. Horri eta Luis Tolosaren familiak emandako dokumentazioari esker identifikatu ahal izan dituzte gizonark diseinatutako eraikinak. Eta orain badakigu zer egin zuen. Betoi armatu erabili zuen industriako eraikinetarako, artean oso berria zenean. Alemaniako arkitektura aldizkarietatik jasotzen zituen informazioa eta ideiak, baina gero berak ona egokitu eta bere sorkuntzak egiten zituen. Eta horrela, harribitxiak utzi zituen Gipuzkoako arkitekturaren ondarean.